Bueno, gaurkoan kamera horrean Inigo Kamarero jarri dugu, Txingudi Errugbi Klubeko ordezkari gisa. Elkarrizketarekin hasteko konta iguzu Inigo, nolakoa izan zen azken partidoa, garaipenarekin amaitu zenuten azkenean, ez da? Azken partida ona izan zen, 10-7 bukatu genuen, sufritzen, baina garaipen bat lortu genuen, eta garrantzitsua momentu honetan. Garaipen borrokatua gainera, puntu gutxi lortu zenituzten, baina puntu horiek lortzeko, da garaipenak eman zizkizeten puntuak, zaila izan zen, ez? Oso berdintsua izan zen partidua, denbora guztian ibili ginen borrokan, gainera baloia gehiago izan zuten beraiek, Bilbokoek, eta ezen erraza izan irabaztea, gu lortu genuen puntu gehiago lortzea, ez puntu asko gehiago, eta hori defendatzea lortu genuen, eta azkenean garaipena ona. Zaila izan behar du, imaginatzen dut, atzera begiratzea eta adibidez Gernikaren aurkako porrota ikustea, ez? Gutxienez, honelako garaipenek horrera positibotasunez begiratzeko hori bultza ematen dizuet, ez da? Bai, beste porrota ez ziguten min asko eman, baina Gernikakoak gaizki jolastu genolako. Eta, gero bueltatzea eta partidu horretan irabaztea lortzea, motibatzen dugu. Azaldu duzun moduan, Gernikaren aurka galdu zenuten, baina imaginatzen dut, horrelako porroten ostean analisi egingo duzutela eta hobetu beharreko gauzak ere ikusiko direla, ezta? Hori da, partidu horri ostean, entrenamenduak izan ziren gure akatsak analizatzea eta berriz esertatzea aurrengo partiduetan. Behintzat partidu honetan lortu genuen, akats batzu zuzentzea. Eta zein dira konpondu beharreko edo kontuan izan beharreko akats edo hutsegite horiek? Gernikan niretzat akats garrantzitsuena izan zen, egiten ginen motivazioarekin partidora. Azkenean, joan ginen, errez irabaziko genula ustez edo zerbaitola, eta azkenean ez ginen irten zelaira. Irten marginen moduan, eta hori asko nabaritu zen, eta Gernikak bere jokoarekin errez irabazi zigun. Gero ere imaginatzen dut nabarituko duzuela aurtengo denboraldia pixkat ezoikoa dela, ez? Azken finean pandemiaren gatik baldintzatuta dago, partiduak bertan bera gelditzen dira, nola egokitzen ari zarete? Nahiko zaila izaten da aurrera batean, hasiera batean. Urtarrila arte ez ginen denboraldia hasi, naiz eta aurre demoraldia urteo bezala bustuan hasi. Momentu batzuk izan ziren, ezin genura entrenatu, moztu berriz hasieratik ja saia. Eta gero demoraldia hasi zenetik urtarrilan, izan ditugu bi partida atzeratuta, jolastu, errekuperatu behar dituzu, jolastu, eta adibidez, urrengo asteko partida hauetako atzeratutako bat da. Azken finean, errugbia kontaktu handiko kirola da, ez? Ezinezkoa da errugbia ulertzea kontakturik gabe. Ez dakit nolako neurriak hartzen ari zareten bai partidoetan edo entrenamenduetan? Oso zaila da, esaten duzu moduan, errugbiko kirola kontaktukoa da. Zelai kanpoan bai kontuan hartzen ditu neurri guztia, maskarillakin ibilit, distantzia soziala eta guzti horiek, baina zelaian maskarillak kentzea baimenduta daukagu, eta gero distantzia soziala ezin dugu egin, da, azkenean zelai barruan dagoen jendea burbuja bat bezala bat da, eta azkenean baditugu datuak, nork ibilea zelaian, eta zelai hartatzen badakigu, badaukagu lista egun guztietan nork egon da zelaian. Eta hasieran komentatu ditugu azken partidetako emaitzak, ez dakit sailkapenean momentu honetan nola aurkitzen zareten? Gaude sailkapenaren erdian, eta orain bukatuko da lehenengo fasea, eta erdiko goiak jolastu dute bigarren fasea talde batean, multzo batean, eta erdiko azpiak beste multzo batean. Orduan gaude urrengo partiduaren esperuan, jakiteko goiko multzoan egongo garen, hori dela gure helburua. Hori da, azken finean, momentu eta posizio erabakigarri batean zaudete, ez? Imaginatzen du, eta helburua goiko parte horretan bukatzea izango dela, ez? Hori da, bai. Gure helburua hasieratik izan zen hori. Esan zigutenetik nola izango zen demoraldi hau,
gure helburua izan zen, goiko multzorako klasifikatzea. Primeran. Eta gero ez dakit denboraldi amaierara begirako, oraindik badakigu bigarren tarte hori falta dela, baina nola amaitu nahiko zenukete edo zeintzuk diren denboraldi amaierara Txingudi Errugbi Kluba bezala dauzkazuen helburuak. Bueno, esan dizudan bezala, lehenengo helburua da multzo horretan klasifikatzea. Hortik aurrera, behintzat hirugarren gelditzea izango zen gure helburua. Geroz eta aurrerago hobeto, baina egia esan zaila ikusten dugu hirugarrenetik aurrera gelditzea, beste taldeak ikusita. Eta elkarrizketarekin amaitzeko ikusi dugu sare sozialen bitartez errugbia aprobatzeko eta errugbia beste pertsonengana zabaltzeko saiakera horretan zabiltzatela eta entrenamendu edo ordutegi bereziak publikatu dituzuela, jendea onera playa hondira hurbildu dadin eta errugbia aproba dezan, ezta? Bai, beti ibiltzen gara horrela. Gainera urten pandemiakin ezin gara eskoletara bizitak egitea jun, eta alde guztietatik bilatzen dugu jendea rugbia probatzea animatzea. Azkenean ez da kirol bat oso ezaguna, eta egin behar du guk esfortzua jendeak ezagutzeko. Primeran, Inigo, honekin galditzen gara, mila esker zuitzengatik. Mila esker zuek.